Kalean kasureko olgaten zenduen neskak eta mutilek batera? Txiki-txikitxen geure hausuen, neska zein mutil. Eta ganera ni, neure lehengusukaz bizi nintzen, eta gure zeurrien batzen zirenez bakarri neure lehengusu nagusi jau ez zirenak. Bai, geu eta inguruko mutilek eta, batez be txikitxen geure inguruen. Espilutara da hor zelaiz eta frontoire bajatzen nintzen ni palan eta futbolien eureka zeintxotu metan. Bai? Eta batzen ginen, baina ez auzo guztiz gaur egun eitxentan moduen. Txikiz eginenien, batzen ginen, geure etzien inguruen. Eta gero onditxo eginenin bai, orduen eskamutile batzen ginen. Eta hauxe izen zan, guretzako auzo eta San Bartolomeko entzako hauxe izan batzeko gunie. Eta gu beti izin gara kuadrilla ondizien, eskamutilena, eta igerri itxen jakuz gaur egun be, kuadrilek, gaur egunik ikusten dut, esate baterako nire alabarengan, batzen diez, baina jarraitzen da behixeten neskana, euren kuadrile eta mutilena beste banando itxen diez. Gu inoiz ez, beti izan dugu neska mutileen kuadrile.